Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, sare sozialetako segurtasuna, sozializazio, espazio seguruen inguruan hitz egingo dugu. Vale? Bueno, betiko moduan, kezkarik baldin baukazue edo beti dakazue komentarioen atala bertan idatzi ahal izateko, eta noizean behin irakurtzen dengo naiz, eta zuen kezkak edo zalantzak erantzuten saiatuko naiz. Horrela ez bada, hitzaldiaren amaieran ere berriro begiratuko atalau eta zuen kezkak eta zalantzak erantzuten saiatuko naiz, hauen zalantzarek izan ezkero. Bai. Beno, gaurko hitzalderekin hasteko, sare sozialak oso presente de pertsona askoren bizitzan, bale? Gaur egun, gehiago edo gutxiago, baina jende gehiena sare sozialetan dago. Ez bada batean, beste batean edo denetan, bale? Badago jendea inon ez dagoenik, aitona amonak batez ere, baina orokorrean jende gehiena sare sozial batean edo bestean badago, bale? Kontuan hartzela da argitaratzen denaren segurtasuna, mota guztietako informazioa eta edukia argitaratzen da. Ezagutu nola lortu segurtasun handiagoa zure kontuetan, profiletan eta abar, bale? Bueno, sare sozialak ez dira gaur egungo gauza ja aspalditik datoz sare sozialak, baina, urteak etorri, sare sozial berriak agertzen dira, beste batzuk desagertzen dira, beste batzuk oraindik mantentzen dira, baina denetan badago oinarri bat esan zagun, eta oinarri hori izango litzateke denetan gauzak argitaratzen dituguna. Zer? Bueno, hori ja, beste gauza da hor, sare sozialen arabera, badago aldea, bale? Eta, argitaratzen dugun edo publikatzen dugun informazio honek, bere alde ona eta bere alde txarra dauka. Eta alde txar horretan esan ezagun arriskuak daudela, eta ze arrisku topatu ditzazkegu sare sozialetan? Malware bidezko infekzioak, maula digitalak, informazioa eta nortasuna lapurtzea, ziberbullyinga, sextinga, groomina, bale? Azkenean, ehuneko segurtasuna beti esaten dut ez da existitzen, ez digitalki, ez interneten, ez da fisikoki kalean ere. Ehuneko segurtasuna ez dago, bale? Ezin da bermatu hori. Beraz, egiten dugun gauzoiekin pixka zentzuz jokatu behar da, bale? Orduan, segurtasun soluzioak, pasaitzak, konfigurazioak, nolabait arriskua hauei aurre egiteko tresna bat dira, bale? Ez dute arazoak guztiz konpontzen, baina lan hori ekiditen laguntzen digute, bale? Orduan, sare sozial gehienak, denak ez ditut ezagutzen, baina gehienak, atal ezberdinak izaten dituzten nolabait pribatasun hori edo pixkat gure gustura edo jarri ahal izateko, bale? Eta adibidez Facebooketik hasiko gara eta Facebooken lehenengo egin beharko genukena da konfiguratu, bale? Dana behar bezala jarri eta horretarako eskubialdean goialdean gure perfilaren irudian klikatuko genuke, irudian ikusten dugun bezala, eta ondoren konfigurazio y privacidad, konfigurazioa eta privatasuna. Bertan, konfigurazioa eta ondoren segurtasuna eta saioaren hasiera. Aukera ezberdinak izango ditugu, alde batetik, pasaitza, hemen pasaitzarena, edozein webunetan ikus dezakegu, edo interneteko edozein kasutan ikus daiteke, gaur egun ia denetan pasaitz bat behar dugu, ordenagailuen munduan. Eta, kasu guztian bezala,
Pasaitza seguragoak jartzea komeni da, letrak eta zenbakiak jarriz, letran artean maiuskulaz eta minuskulaz, plataformak edo uzten baldin baigu ere, karaktere bereziak ere jartzea komeni da, puntuak, asterisko, barra, gidoiak, olako gauzak, bale? Orduan, alde batetik, pasaitza daukagu, bale? Gero, autentifikazioa bi urratsetan. Bueno, hau, autentifikazioa bi urratsetan plataformaren arabera pixkat desberdin zendeke. Bale? Baina gaur egun ere gertatu daiteke, adibidez, korreoan gure e-mailean sartu ahal izateko, segun eta ze ordenagailutan konektatzen garen, ez baldin bada gure betiko ordenagailua edo telefonoa, nolabait ez du balio bakarrik gure e-mail kontua eta honen pasaitza sartzeekin. Nolabait, bigarren pauso bat eskatzen dugu, konfirmatzeko guk garela kontu horren jabea eta ez beste pertsona bat. Kasu honetan ere, Facebook ere badauka autentifikazioa bi urratsetan. Izan daiteke telefono bidez edo beste modu baten bitartez. Plataformak gauza hauek, kondizio hauek, aldatzen joaten dira eta gaur bat izan daiteke eta hemendik aste batera kondizio hauek aldatu eta desberdinak izan daitezke. Beraz, e-mail bat jasotzen dugunean, politikak aldatu behar dituzela adierazten, kasu pixkat egin beharko genuen, bentzak jakiteko zer egiten duten. Bueno, saio hasierako alertak ere, hau honek zer esan nahi du? Gure betiko ordenagailuan edo konektatzen garenean, ez dago arazorik, baina beste ekipo baten konektatu ezkero, automatikoki mezu bat jasoko dugu gure e-maileko kontuan, abiso moduan, ez du? Ordenagailu honetan konektatzen nahi zara, zu zara, ez bazara zu, nolabait zeo zer egin honekin, bestela ez dago arazorik. Alde batetik hori izango nuke, segurtasuna. Gero, beste aldetik izango nuke pribatasuna. Hau da, guk publikatzen dugun kontenido horrekin argazkiak, testuak, bideoak, audioak eta dana alakoa, guzti horren pribatasuna nola nahi dugun adierazi behar diogu. Eta, hau ez da egiten banan, hau gaur publikatzen duena hau izango du, hurrengo gunean publikatzen duena beste hau izango du, norabait publikatzen dugun gauza guztiei konfigurazio berdina aplikatzen zaio. Eta, kasu honetan ikus dezakegu, pribatutasuneko zuzeneko sarbideak, zure jarduera, nola aurki zaitzakete eta zurekin harremanetan jarri, eta nola jasotzen dituzu mezu eskarak. Hau da, alde batetik guk publikatzen duguna nork ikus dezakeen, norbait gure izena bilatzen baldin badu, bilatzeko aukera duka edo ez. Horrelako tresnak dauzkagu kasu honetan Facebooken, nolabait pribatutasuneko sarbide hauek eta konfiguratu ahal izateko. Eta garrantzitsua da, ze azken finean hau ez baldin badu jartzen, guk publikatzen dugun gauza guztia, adibidez, edo nork ikus dezake, edo bakarrik talde mugatu batek. Ze talde mugatu? Nolabaitzuk zure lagun bezala edo jarri dituzunak. Baina guzti hori ez badiogu esaten, sistemak nahi duena egiten du, eta por defecto esaten den konfigurazioa hartzen du, eta ondo datorkigu, edo ez, kasuaren arabera. Bueno, kezkarik ez dezu idatzi, beraz, honekin jarraituko dela. Bueno, Twitterren kasuan, Facebooken, ia denetik jartzen ditugu, alde batetik interneteko enlaceak edo, argazkiak, bideoak, testuak edo zer gauza. Twitterren ordeaz pixkat mugatua dago, idatzi daiteken testua mugatua dago, argazkiak eta ere jarri daitezke, baina, ez da gauza laburrak idazteko pentsatua dago sare soziala, mezu motzak esan ezagun. Beraz, hemen ere, Facebooken antzera,
konfigurazioa daukagu, pribatasunare ez, baina beste gauz batzuk ere badauzkagu, bale? Pixkat desberdina da, baina orokorrean esazagun oso antzeko dira zentzu honetan. Beraz, hemen konfigurazioa iristeko, gure gehiagoko aukera horretan sakatuko dugu, irudian ikusten duzen bezala, eta ondoren ezarpenak eta ezarpeneko atalean, bale? Segurtasuna eta konturako sarbidea. Eta hemen, lehen bezala, bale? Bi faktoretako autentikazioa eta pasaitz bidezko babes gehigarria, bale? Kontzeptu hauek gaur egun ez bakarrik sare sozialetan, baizik eta webgune askotan, korreoko gauzetan ere ikusten dira, bale? Azkenean hauek segurtasun protokoloak izaten dira nolabait eta webguneak, bankuak edozein sistemak azkenean komeni zaio horrelako gauzak izatean beraien nolabait erabiltzaileentzako ere segurtasuna delako, bale? Beraz, azkenen horrelako politikak sare sozial denetan ez baldin bada, ia gehienetan izango dugu, bale? Gero, Twitterren kasuan, pribatutasuna eta konfiguratu alizateko, zure jarduera eta datuak trukatzea eta personalizatzea, bale? Gure datuak aldatzea, gero noiz norbait erantzuten baldin badu mezu bat bidaltzen baldin badegu, abisatzeko, edo norki dauka aukera guri mezuak idatzi alizateko, horrelako gauza, bale? Ze hemen ere, erabiltzaileak eta blokeatu daitezke adibidez, bale? Beraz, norbaiten mezua ez baduzu jaso nahi, aukerari ere badago. Baina horretarako, atal hauetara etorri bar gara, bale? Zure Twitterreko jarduerara etorri, eta, hemen, segun eta zer egin nahi dugun, atal ezberdinen sartuko gara, bale? Hemen irudien ikus dezakezue, atal ezberdinak, bale? Hartzaileak eta etiketatzea, zure txioak, ikusten duzun edukia, isilarazi eta blokeatu, mezu zuzenak, espazioak, argi, aurkigarritasun eta kontuak, bale? Ia Facebooken kontzeptuetan bentzet Facebooken oso antzekoak dira danak, bale? Hori blokeatzeko jende daukazu, norbait bilatzeko, norbait zuri bilatu ezkero, zu ikusteko aukera dauka, bai edo ez, horrelako gauzak, bale? Instagram, sare soziala, kasu honetan Instagram irudietan oinarrituta dago sare sozial hau, bale? Argazkiak eta bideoak publikatzeko pentsatutako aplikazioa da, bale? Gero badaude historiak ere, baina azkenean bideoak irudiak ere izaten dira, testu batzuk gehituta eta punto, bale? Orokorrean ezagun irudiak eta bideoak, oso laburtuta. Hemen ere, kasu honetan gertatzen da Instagram, Facebook enpresarenare badala, eta azkenean honen atal gehienak segurtasun aldetik eta horrelako gozen dana oinarriak 90% berdinak dira, bale? Beraz, hemen ere aldatzeko, konfiguratzeko lehenengo perfilera jungo gara, bale? Goialdean izango nuken irudian, gero, perfileko argazkian, bale? Gero ezarpeneko atalean sartu eta gero pribatasuna eta segurtasuna, bale? Facebooken egiten genituen pauso berdinak. Eta gero hemen, Facebooken oso antzera, bale? Pribatasuna eta segurtasuna, kontuaren pribatutasuna jardueraren egoera, historiak partekatzea, agertzen zaren argazkiak, gauza bera. Partekatzen dugun irudi edo bideo hauetan, nork ikus dezake, pribatua dan edo ez, bale? Pribatu baldin bada bakarrik pertsona mugatu batzuk ikus dezakete, bakarrik zure lagunak esan ezagun, bestela, edo nork ikus dezakezu publikatzen duzun edo zer gauza, bale? Gero historiak ere, gauza bera, bale? Partekatzen dira, ez dira partekatzen, agertzen zaren argazkiak, etiketatzeak ere, argazkien agertzen duen jendea etiketatuta dago, ezago, edo
irudian agertzen diren elementuak, tokiak, eta abar, bale? Orduan, guzti hori, nolabait sistemak jakin dezan nola nahi dugun konfiguratzea, ba hemen egingo nuke, bale? Eta naiz eta Instagram, Facebook enpresakoa izan, aplikazio ezberdinak dira. Beraz, alde batetik Facebooken egingo genuke gure konfigurazioa eta beste aldetik Instagramen egingo genuke beste konfigurazioa, bale? Naiz eta enpresa berdinekoak izan, zerbitzu ezberdinak dira eta bakoitzak bere konfigurazioa dauka, bale? Guztiz independenteak dira bat bestarekiko. Bueno, pribatutasuna eta segurtasun aldetik ere, lehen bezala, Facebooken ikusi egun moduan, autentikazioa bi urratsetan, aipamenak eta argitalpenak. Bale? Argitalpenak dira, hori, guk argitaratzen dugun irudiak edo bideoak. Bale? Historiak eta bale? Beraz, errepikakorra hau, bale? Baina azkenean plataforma guztietan kontzeptu berdinak dira. Argitaratzen edo publikatzen ditugun elementuak, irudiak, bideoak, testuak, edo zer gauza, beste jendearekin nola harremanetan jartzea nahi dugun, hau da, edonorrekin harremana partekatu nahi dugu, bakarrik batzuekin, edo partekatzen dugun guzti horretatik zati bat, edo dena, bueno, pixkat plataformaren arabera izango da, bale? Baina kontzeptua danetan berdina izango da. Norekin partekatu nahi dugun, zer partekatu nahi dugun, eta bueno, YouTube kasu honetan beste enpresa bateko plataforma edo sare sozial bada, kasu honetan Googleekoa, bale? Kasu honetan ere gauz asko konfiguratu daitezke, bale? Alde batetik, konfiguratu izateko, beti bezala profilaren irudian klikatu, gero ezarpeneko atalean, eta bertan pribatutasunako atale hori izango dugu, bale? Eta bertan, adibidez, erreprodukzio zerrendak eta arpidetzak, bale? Badakizue YouTubeen, alde batetik, azkenen bai YouTubeen edo bai edozein webgunetan, internet gaur egun, egiten dugun dana erregistratuta geratzen da, bale? Eta, kasu honetan, YouTubeen egiten dugun gauz horiekin, nola nahi dugu informazio hori gordetzea esan dezakegu, bale? Kasu honetan, arpidetzak, hori, YouTubeen kanal ezberdina dauzkagu, eta kanal hauetara arpideun egiteko aukera daukagu, bale? Arpidedun izatea doainek izaten da, baina egia da, kanal batzutan, doako ez diren bideo batzuk ikusela izateko, nolabait ordaintzeko zerbitzu bat bezala bihurtzen dela kasu batzuetan, bale? Baina, kasu honetan, ez gaude horretaz hizketan, beraz, kasu honetan, aukera bietakoa zer da, mantendu arpidetza guztiak pribatu gisa da. Guk arpidetzen garen kanalietara, pribatu moduan geratu daia informazio hori, bale? Eta gauza bera, erreprodukzio zerrenda, hau da, ikusten ditugun bideoen zerrenda horiekin, pribatu moduan izan dadila edo ez, bale? Orduan, YouTubeen, gure emaileko kontua da erregistratutako denean, badaukagu aukera, arpidedun lista bat egiteko, erreprodukzio listak egiteko, bale? Eta lista hauek okerrez banago, 3 modu ezberdin dauzkate, publikoak, pribatuak, eta euskara ez dakit nola da, ezkutatutakoak horrelako zer, bale? Batzuk, pribatua, hau da, zuk sortzen dituzun lista hauek edo igotzen dituzun bideoiek pribatu gisa igo ezkero, pribatuak dira, hau da, bakarrik zure kontuarekin ikusteko aukera daukazu, bale? Bestea, oizkoena agian, publiko, hau da, publiko bezala dauden listak eta bideoak edo nork ikus dezake, eta YouTubeen bideoren bat bilatu ezkero, bideoiek kontuan izango ditu, bideoak bilatzen daun pertsona horri nolabait gomendatzeko, edo erakusteko. Eta azkeneko aukera ezkutatuta dauden hauek,
bilatzailean bilatu ezkero, bilatzaileak ez ditu kontuan izango, vale? Baina edonork ikus ditzazke bideoiek bideo horren helbidea, vale? Edo enlace hori izan ezkero. Ez badukazu, ez dakizu bideo hori existitzen denik, bilatzailean ere ez da inoiz agertuko, beraz, enlacerik gabe ezin dira bideo edo lista horiek ikusi, vale? Baina guzti hori sistemare esan behar diogu, listak sortzetugunean, hau pribatu izango da, beste hau publikoa, eta bar. Bueno, TikTokeko sare sozialera pasako da. Kasu honetan TikTok, Instagramen antza dauka, ez da gauza bera, baina, kontzeptu orokorrean esan zagun oso antzekoak dirala, eta irudiak eta bideoetan oinarrituta dago gehien bat, eta, hemen, konfiguraziorako, doikuntzeko atalean, sartzeko, vale? Profilen argazkia, doikuntzak, pribatutasuna, vale? Eta hemen irudian ikusi dezakezue, privacidad, visibilidad, kuenta privada, vale? Berriro, pribatusuna, vale? Ez baldin badugu jendeak guk publikatzen edo argitaratzen dugun gauza horiek ikustea nahi, bertan esan behar diogu zer nola nahi dugun hori izatea, vale? Beraz, hemen labur bildu, ze azkenan berdin dio ze sare sozial, ikusten duzu aukerak danak berdina dauzkate, hau da, autentifikazioa pausotan, pasaitza, eta gero pribatasun aldetik, argitaratzen dugun gauzoiekin, nolabait, besteekin funtzionatzean nola nahi dugun, bale? Hau da, denok ikustea nahi dugu, publikoa da, edo bakarrik pertsona batzuk, edo, gauza da hor, plataformara baude aldaketa txiki batzuk, baina orokorrean, kontzeptu gisa, danak aukera horiek dauzkate, bale? Beraz, labur bilduz, alerten eta saio hasierako onarpen aukerak aktibatzea komendatzen da, hau da, autentikazioa pasaitzarekin eta bi pausotan, bale? Azken hori segurtasun bada gure kontuan segurtasun hori nolabait bermatzeko, bale? Inork gure kontua ez lapurtzeko, ze hori ere zoritxarrez gertatzen da, eta kontu hori lapurtu ezkero, normalen ez da errexe izaten gure kontua berreskuratzea, bale? Eta bertan dagoen informazio guzti hori, zegoen bezala, berreskuratzea aldaketari gabe, bale? Eta galerarik gabe. Beraz, segurtasuna garrantzitsua da, bertan jartzen ditugun gauzak, garrantzitsuak baldin baira guretzeko, bale? Bideoak, irudiak eta edo zer gauza. Guretzako garrantzitsua baldin bada, segurtasun aldetik, arazoak izan ezkero, arazoa izan da, jaz dago konponbiderik, bale? Beraz, arazoa ekidito egin behar da, segurtasuneko nolabait tresna hauek erabilita, bale? Ze arazo izan da gero ja, orduan datoz komeni da. Komeni da bilaketa motorrak zure profilarekin lotzea saiestea. Hau da, guk gauzak partekatzen ditugunean, pribatasun atal horretan, gure argazkiak edo bilak nolabait edonor ez ikusteko. Kasu honetan, hau gomendagarria da perfil pribatu batean, pertsona bezala. Hau da, nik Mikel Perez ez dakiz zer daukat izena, nire kontuan gauza hauek komenigarriak dira, nik partekatzen duten gauza guztiak ez detelako nahi publiko egotea edonorentzat, bakarrik nire lagunentzat. Baina, enpresa gitxe baldin bagaude gure sare sozial horiek kontuan konfiguratzen, kasu horietan, interesatzen zaigu gure argazki bideoak edo publikatzen dugun edo zer gauza, ahalik eta jende gehienera iristea, beraz, hemen ere kontuen izan behar da zertarako, pribatasun hori garrantzitsua izango da kontu pribatuetan. Enpresa baten edo horrelako gauzetan, interesatzen zaiguna da publiko egitea, nolabait jende gehiago iristea mezu hori. Azkenik, konfiguratu nork ikus ditzakeen zure argitalpenak, lehen komentatutako. Igotzen ditugun irudi, bideo, testu, audio, plataformaren arabera,
gauza hauek nork ikustea nahi dugu. Edo nork, bakarrik plataforma horretan lagun bezala daudenak, bakarrik nik nork ikus dezake. Vale? Guzti hori ere sisteman adierazi bartzaio, ere sistema guzti hauek izaten dute konfigurazio bat. Baina konfigurazio hori normalean gauza gehiengoak publikoak dira edonorentzat eta nolabait pribatasun hori galdu egiten dugu. Beraz, edo zer kontu hauetako bat sortzen dugunean, egin beharreko lehenengo gauza hau da. Vale? Segurtasuneko ataleak ondo begiratu eta behar bezala konfiguratu. Eta hori egin eta gero gauzak argitaratzen hasiko gara. Vale? Ondoren ere egin dezakegu, bai, baina egin arte egiten gertatzen dena da, hasierako konfigurazio horrekin funtzionatuko duela eta segurazko pribatasun aldetik ez da hain segurua. Vale? Bueno, mila esker gaurko hitzaldian hemen egoteagatik eta ikusten dudanez, ez daukazute kezka handirik gauza hauen inguruan, hurrengo hitzaldi batean ikustea espero dut, badakizue, astero izaten ditugula hitzaldi ezberdinak eta gai ezberdinak lantzen ditugu. Vale? Beraz, hurrengo batean ikustea espero dut eta mila esker gaurkoan hemen egoteagatik. Ondo izan, agur.